Eguerdion guztioi eta eskerrik asko bizi dugun egoera honetan ere Legazpiko ezpata dantzaren ekitaldi honi babesa emateagatik. Iazko etenaldiaren ondoren Sustraiak dantza taldeak maiatzaren 3ko Santikutzegunean ezpata dantza emanaldia eskainiko du. Plazan gainera, aspaldiko partez aurreko urteetan eguraldiagatik azokan egokitu delako. Baina ikusten dezuenez, beste kokapen batekin izan ere, ahalik eta publiko gehien sartu ahal izateko antolak eta hause behar izan da eta. Emanaldi honetan, ohikoa denez, Legazpiko ezpata dantza, soka dantza, zinta dantza eta larrain dantza dantzatuko dituzte Sustraiak dantza taldeko dantzariek. Eta horretarako, hoi bezala, Legazpiko Goizdeia txistulari taldeko kideak izango ditugu, baita ere Iruñeko Ezpelur Dultzainero taldearen laguntza ere. Hemen ditugu denak, txintxo eta lanari hasiera emateko, eta, besterik gabe hasi dadila 2021ko Legazpiko ezpata dantzaren ekitaldia.